adibidez, bada latino dantzak gimnasia askokin. Gimnasia eta musika eta dantzaren arteko nasketa bat. Barrun sartuta dago salsa, merengue, kumbia eta reggaeton. Eta hori derrepentean iritsi da honea, hori, mugimendu hori edo... Bai, orain dela 2 urte gola etorri zan. Zer esan ditik, modan dagoela edo... Bai. Zenba jende edo daukazioa izena eman da? Bai, taldean 20, tope 20 da, eta odon jendia delitua... Kanpoan? Bai, Odon eskeni dituzte beste 2 oruteri. Eta zuek hemen urte asko damakizuek klaseketa ematen, edo zumbaz aparte ere irakaslea zate beste gauzetan, edo... Ni aerobik ematen. Aerobik ematen duzu? Eta ni zumba bakarrikan, urte terdi. Neskak, bila dena, eta, bueno, edade desberdina du. Kin etortzen dira, eta git. Baina igual gehienak 30-40 urte hartian. Kanta bakoitzean daude 4-5 paso. Orduan ja kanta entzun da gero, bakizu ze paso dator. Errexea da. Zautzen ez duenari nola esplikatuko zeniokete zumba zer da? Gozada badala. Zezan dago. Zuk nahiago duzu beste aipatu dituen pilates eta beste baino gehiago nahiago duzu? Zumba? Ni zumba nahi joet.